Bideo honetan jarraituko dugu biderkadura nabarmenen erabilerekin. Hiru biderkadura nabarmenak hemen ditugu. Kasu honetan, zatiki algebraikoak sinplifikatzeko erabiliko ditugu. Zatiki algebraikoak dira zatikiak non zenbakitzailea eta izendatzailea polinomioak diren. Zer egin beharko dugu? Aurreko bideoan ikusitakoa hemen aplikatu. Zenbakitzailea deskonposatu, izendatzailea deskonposatu, biderkadura nabarmenak erabiltzen. Hau da, horrela egingo du. Zenbakitzailea hirugarren biderkadura nabarmena da. A berbi, ken B berbi. Orduan, hau deskonposatuko du eta jarriko dugu. X berbi, ken B berbi. Hau da, A berbi, ken B berbi. Eta izendatzailean hiru gai dira eta signoak positiboa, negatiboa, positiboa. Orduan, bigarren biderkadura nabarmena da. Orduan, hau deskonposatuko dugu. X berbi, ken B bider X bider B, gehi B berbi. Ikusi, lau, B berbi, eta lau hori B bider B. A berbi, ken B AB, gehi B berbi. Eta orain, identifikatu behar dugu goiko A eta goiko B zer den, eta beko A eta beko B zer den formula hauek aplikatzeko. Ikusten dugunez, zenbakitzailean A isa da eta B bi da. Orduan, hau izango da isa gehi bi bider isa ken bi. Hirugarren formula aplikatuta. Zenbakitzailean A isa da eta B bi da. Eta izango da A ken B berbi, orduan isa ken bi da berbi. Behin hau daukagunez, X ken B berbi jartzen dugu X ken B bider X ken B. Eta zenbakitzaile eta izendatzaile gauza berdinak baldin badira biderkatzen, joan daitezke X ken B eta X ken B desagertzen dira. Eta hemen idatziko dugu zer gelditzen da. Hau honekin joan da eta gelditzen da isa gehi bi zati isa ken bi. Hau da erantzuna. Hau ja sinplifikatu egin dugu. Beno, beste adibide bat ikusiko du. Kasu horretan daukagu lau isa berbi, gehi amabi isa, gehi bederatzi, zati lau isa berbi, ken bederatzi. Lehen bezala, hau zen biderkadura nabarmena izango da? Hau izango da lehenengoa, hiru gai ditugulako eta hirurak positiboak. Eta izendatzailea, bi gai ditugu, izango da hirugarrena, bi gai ditugulako eta negatiboa bigarrena, hemen bezala. Orduan, zenbakitzailea deskonposatzen du. Lau isa berbi, bi isa berbi parentesiarekin. Gehi, amabi ordez jarriko dugu bi bider bi isa, gogoratu hau eta hau berdin esan behar dela, bider hiru. Horrela, bi bider bi lau, bider hiru, amabi. Gehi, hiru berbi, bederatzi ordez, hiru berbi. Hori goikoa, horrela, goikoa formula jarrita baldin badaukagu, A berbi, gehi bi AB, bi X hiru, gehi B berbi. Eta errez izango da A kalkulatzea eta B kalkulatzea. Eta izendatzailea deskonposatzen dugu eta izango da. Lau X berbi ordez, bi X berbi, ken, bederatzi ordez, hiru berbi, A berbi, ken B berbi. Orduan, goian A da bi X eta B hiru da. Eta hau da A gehi B berbi. Orduan, bi X gehi hiru berbi. Eta izendatzailean A da bi X, B hiru, eta A berbi, ken B berbi, A gehi B bider A ken B denez, hau izango da bi X gehi hiru, bider bi X ken hiru. Orain orduan, berreketa hau bi X gehi hiru berbi deskonposatuko dugu eta idatziko dugu bi X gehi hiru, bider bi X gehi hiru. Eta izendatzailea berdin, bi X gehi hiru, bider bi X ken hiru. Eta orain, sinplifikatzeko ikusi behar dugu, ea zenbakitzailean eta izendatzailean gauza bera dagoen sinplifikatzeko. Eta ikusten dugunez, dago bi X gehi hiru eta bi X gehi hiru biderkatze. Eta orduan, hau honekin joaten da, eta orain idatziko dugu zer gelditzen da. Bi X gehi hiru gelditzen da zenbakitzailean, bi X ken hiru izendatzailean. Hau da, erantzuna, bi X gehi hiru, zati bi X ken hiru. Parentesi hauek soberan daude. Nahi balin badu, kendu dezakegu. Horrela, erantzuna utziko dugu bi X gehi hiru, zati bi X ken hiru. Eta lehenengo adibidean ere gauza bera, erantzuna isa gehi bi, zati isa ken bi.